galeretakolak bezala ez dira itxasondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala urgainean doaz kolunka, guainek eraginak ezabatu ezin eta xederik gabe, eta xederik gabe. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala ez dira itxasondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala urgainean doaz kulunka, guainek eraginak ezabatu ezin eta xederik gabe. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala ez dira itxasondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala urgainean doaz kulunka, guainek eraginak ezabatu ezin eta xederik gabe. Gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala ez dira itxasondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu.